Gabon guztioi eta ongi etorri. Astelehen honetan hasi dute Zornotzan 1936ko gerran hildako pertsonak desobiratzeko lanen 5. fasea. Kanpaina hau Gogora Institutuaren Gerra Zibilean desagertutako pertsonak bilatzeko programaren baitan gauzatu da eta aste honetan amaitza aurreikusi dute prozesu honen azken txanpa. Urteotan eginiko lanari esker, 127 gorpuzki identifikatzea lortu dute orain arte. Aralarren, HTaren obrak direla eta gauzatu beharreko kata hidrogeologikoak berehalakoan hasiko dira. Halaxe jakinarazi du astelehen honetan, Espainiako gobernuko garraio eta mugikortasun jasangarriko estatu idazkari den Jose Antonio Santanok. Zulaketa hauek mendizerra honen azpian, ezkio itsaso eta sakana batuko lituzkeen tunela eraikitzeak ingurumenean izan dezaken eragina aztertzea lukete helburu berez. Hala ere, kata hauek polemika sortu izan dute iraganean. Langraizokako Tubos Reunidos Premium enpresako aldi baterako enplegu erregulazio espedientea baliogabetu dute auzitegiek. Gasteizko lanarloko 2. epaitegiak arrazoia eman dioala ELA sindikatuari eta pasaden urrian hasi eta 6 hilabetez luzaturiko ABEE-ura greba eta askatasun sindikalerako oinarrizko eskubideen urraketa izan dela ebatzi du. Beraz, langileei zor dizkieten soldatak ordaindu beharko dizkie Tubos Reunidos Premiumek eta ELAri 55.000 euroko kalte ordaina eman. Iker Martin, Bilboko konpartsetako kidea izan da aktualitate solasaldian. Elkarrizketa osoa eskuragai duzu Hamaikako webgunean, baina hona hemen aipaturiko hainbat kontu. Kaixo guztioi eta ongi etorri aktualitate solasaldira. Udara bertan da, jaierriko ugari ospatzen diren garaia eta kontestu horretan maiatzean hainbat txosna eta jai batzorretako ordezkariek agerraldi egin zuten txosnak arriskuan egon zitekeela kontatzeko. Eta honi buruz hitz egiteko gaurkoan Hamaikako platoan daukagu Iker Martin, Bilboko konpartsetako kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Esan bezala, udaran sartuta gaude, udaran barrena eta jaierrikoi ugari ospatzen dira garai hauetan Euskal Herriko hainbat txokotan. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, nola aurre ikusten dituzue Bilbo, Donostia eta Gasteizko aste nagusiak aurten zein da egin algenezaken argazki orokor hori? Bueno, nik uste realitate oso ezberdina dakagula, baina amankomuneko gogoak eta lana, hori izan daitekeela aipatzeko lehenengo kontua, eta nik uste jaiak osasuntsu daudela. Hala eta guztiz ere, beti esan duguna eta aldarrikatu duguna da, gure eguneroko lana batzutan ez duela ahalbidetzen, etenaldi bat egiteko eta hausnartzeko, orduan hori da orain egin duguna, eta bai aldarrikatzeko unea ukitzea horregatik egin dugu hitz egingo dugun dinamika. Jaien antolaketa prozesu horretan, ze arazo edo erronkei agian hobe esan da aurre egin behar izaten diezue urteetan zehar? Bueno, argi dago eredua aldakorra dela, guk jaierrikoi eta parte hartzaileen iraupena nahi dugu, baina ikusten ari gara gizartearen erantzuna batzutan zaila dela bilatzea, konpromesua, horrekin jolasten dugu eta daukagun egoera eta badakigu. Baina gero bai, agerian geratu da azken urte hauetan, eskatzen zaigun lana batez ere administraziotik eta erakunde publikoetatik da profesionalizatzea, guk bolondrez eta militante moduan egiten dugun lan bat. Orduan, puntu horretan ikusten dugu gure burua, igual, holan jarraitu eskero, desagertzeko aukera zegoela. Aipatu duzu aurretik elkarrezketan, hori pasaden maiatzean egin zenuten agerraldia, txosna eta beste herri batzorde ugaritako ordezkariek, esateko txosnak arriskuan zeudela, edo jaiak gaur ezagutzen ditugun bezala arriskuan egon litezkela. Mezu hori erarazi nahi izan zenioten gizarteari, zein da egoeraren, ez dakit egoeraren larritasuna esan dezakegun, edo zein da egoera behintzat? Guk aldarrikatu nahi duguna eta pixkat aipatu dut lehenago, gaur egun egiten dugu lan bolondrez militantearekiko pozik gaude, baina egiten zaizkigun eskakizunak gero eta gehiago izaten ari dira, orduan amankomuneko lan batean jai eredu hau aurrera ateratzeko geunden eragile guztiak pentsatu genuen,
hausnartzeko momentua zela eta batez ere plazaratzeko bizitzen ari genduen egoera. Ze ikusten dugu, lehen esan duen moduan pixkat, eskatzen ari zaizkigula profesionaltzat ematen diren eskakizun batzuk, eta guk hori betetzeko albo batera utzi behar dugu gure lana eta gure egunerokotasuna eta bilatu laguntzak, azkenean ez da gauza bat, dira tanta batzuk eta hori edalontzia betetzen joan da. Eta zeintzuk dira aipatzen dituzun eskakizun horiek adibide batzuk bintzat? Bueno, nik uste hori lehen esan dudan moduan errealitate ezberdinak dira, baina adibidez azpiegitura mailan gero eta konplexoagoa da proiektuak aurkeztea. Guk ez dugu esaten bete behar ez dugunek, baina profesional bat egiteko plano bat laguntza behar badugu, igual erakunde publikoek lagundu beharko dozkue. Adibidez, administratiboki orain oso pilpilan dagoen Ticketbuyren historiarekin, bai aurreikusten dugu gure burua lan ekonomiko merkantil bat egiten eta gure izaerarekin bat ez datorrena. Gero, adibidez, Donostin badakite arazoak izan dituztela, kaiarekin eta legediarekin, bertan azpiegituran montatzeko. Orduan, nik esaten nuena, dira tantatxo batzuk, baina hori gehitzen doaz eta batzutan ikusten dugu itotzen ari garela. Zuek uste duzue badagoela txosnak arriskuan jartze horretan, arrisku hori izatea interesatzen zaien talde, elementu, eremurik? Bueno, nik uste halako interesak betidanik egon izan direla, baina orain arte ezin izan dute eta aurreikusten dugu ezin izango dela. Ze hau errotuta dagoen eredua da, argi ikusten dugu, guri pena emate euskoena da, batez ere jendea desanimatzea parte hartzeko ikusten duelako zelan karga daukan eta ez ikustaraztea zenbat postasuna ematen digun, zenbat guztio gaude prest ondo pasatzeko, baina atzeko lana egiteko bebai jendea animatu egin behar da. Orduan, atzetik egon daitekela norbait nahi duena guri porrot egitea? Egongo dira eta egon izan dira beti, baina nik uste hori ez dela arazorik larriena gaur egun. Eta txosnak bere horretan gaur egun ezagutzen ditugun bezala desagertzeko arriskuri erreala da epe ertainan edo hau izan da agian atentzioa edo hausnarketa egiteko espazio bat soilik? Hombre, esan dugunean da aurreikusten dugulako arazoa hor dagoela. Eta diagnostikoa egin dugu, bilera asko egin ditugu gure artean eta zaila izan da, baina bai somatzen da arriskua. Nahi duguna da erantzuna edukitzea, erantzun positibo bat. Gizartearekiko, jendartearekiko eta batez ere erakundeekiko. Orduan, arriskuan, bai egon aldiez, baina nahi duguna da erantzuna sustatzea, ez desagertaraztea. Aipatu dituzu aurretik elkarrizketan erakunde publikoak, zeintzu dira, zein da egun erakunde publikoekin duzuen harremana eta ez dakit ezberdintasun nabarmenik sumatzen den udal batzuetatik bestera? Hombre, lehen esan dut moduan errealitatean hitzak dauz, ezta? Eta badaude jai, herrikoi eta eragile batzuk non ibilbide luzea daukaten eta eragin handiagoa izan alduten erakunde publikoekin eta beste batzuei kostatzen zaie gehiago. Hori beti eman izan da eta beti emango da. Guk nahi duguna da lurzoru bat jarri, minimo batzuk jartzea. Hori aldakorra beti izango da, logikamente, eta badaude udal, foru aldundi edo beste erakunde publikoak ohitura gehiago daukatenak edo usadioa, eta beste batzuk ez. Baina, guk nahi duguna da minimo batzuk edukitzea aurrera egiteko eta jarraitzeko, bermatzeko eredua mantentzeko.
Pasaden ekainaren 2an ere sinadura bilketa bat eman zenuten ezagutzera Txosnak Euskal Herriko ondare inmaterial izendatzearen bide horretan. Kontatuko zu pixkat ekimen horri buruzko xehetasunak? Bueno, hau dator, esan duen modan, bilera pilo bat egin dugulako eta egon garelako pentsetan, eta topatu genuen gure artean, oindela 4 urte edo 5 bertsolaritza, ondasun inmateriala izendatzeko ekimena sortu zela Eusko Legebiltzarrean, eta guk argi ikusi gendun, erkaketa eginda, badaudela euren artean oso amankomunak diren gauzak, ezta? Bertsolaritza publikoa, plaza, jaia, giroa, eredua, euskalduna, parte hartzaia. Orduan, hori irizpide hartuta, esan genuen saiatuko gara honetan, eta zinen sinadura bilketan. Eta zer moduz joan da sinadura bilketa hori azken Bueno, asteetan? gu pentsatu, baino asko zobe hasikerako astean, 15.000 sinadura baino gehiago lortu genituen, ze daude bi bide, online bidean, web horrian, txosnak.eus, eta gero udan zehar eta jai denboraldean zehar, Txosnak fisikoan batuko ditugun sinadurak. Hori ondino ezin izan dugu kudeatu, ze justo oin gaude jaien pilpilean, eta ondino ez dakigu, baina nik uste Laster 20.000 sinaduretara iristeko aukera izango dugula, orduan oso pozik eta eskertzekoa. Eta data zehatz batzuetan gauzatuko da sinaketa, ez dute epe bat jarri? Jai denboraldian hasten da oin, eta nik uste bukatzen denean urrian edo, joango gara ikusten aber zenbat bildu ditugun, eta kanpainari aurrera egin edo ez egin ikusiko dugu, baina aurre ikusten duguna da hori, gutxi gora bera urria azaroan, pixkat errekuento egitea. Eta uste duzute Euskal Gizarteak ekimen hau babestuko duela, esan duzu, ia 20.000 jaso dituzela, esan nahi dut, jai herrikoiak Txosnekin lotuta daude ezinbesten iruditegi kolektiboan? Bai, gainera argi daukagu, ezta, okeratu dugun leloa Txosnak gureak denonak argi uzten du gure izaeran, gure nortasun kolektiboaren gauza bat da Txosnak, eta jai herrikoiak, nork ez du pote bat hartu Txosna baten, nork ez du kontzertu bat ikusi, nork ez da ligatu Txosnan, edo hainbat pasadizo dauz, eta gainera adin eta klase guztietakoak, orduan horregatik guk uste dugu zilegia dela, eta aurrera egingo dugu dinamika honekin. Amaitzeko, pare bat galdera egin nahi nizkizuk etorkizunaren inguruan. Alde batetik, nola irudikatzen dituzu etorkizuneko jai herrikoiak Euskal Herrian, ea baikorra zaren zentzu horretan? Ni generalen oso baikorra naz beti, orduan, ez dakit baikorra, romantikoa edo optimista izan daiteken, nik espero dudana da, hemetik aurrera, esan duguna, ez da, hausnarketa prozesu honen bidez eta dinamika honen bidez, gu bilatzen duguna da erantzun bat, eta erantzuna positiboa izatea, hori da espero duguna. Eta irudikapen ideal bat egin beharko bagenu etorkizuneko jai herrikoi horien inguruan? Bueno, nik uste hori gaur egun dakagun hainbeste disjuntibarekin zaila da irudi bat egitea, baina niri gustatuko litzaidake behintzat, gaur egungoa eta pizkatxo bat are hobeago izango badan, konformatzen naz horrekin. Goraka joatea poliki, ezta? Bale, gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Iker Martin, mila esker amaikara etortzeagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Pasaden larun batean, hilaren 5ean, urtero bezala, Euskal preso eta ieslariak etxeratzearen aldeko itsasmartxa egin zuten Prentzian. 12. edizioa izan da urtengoa. Euskal preso eta ieslarien eskubideen aldeko 12. itsasmartza ospatu dute larun batean Plentzian. Urtetik urtera, gero eta parte hartzaile gehiago dituen ekimenak 500 lagunetik gora elkartu ditu aurten. Plentziako Zubizurian abiatu zen jardunaldia eguerdian ekitaldi nagusiarekin. Eta 12:30 abiatu zuten martza Hondartzara. Urtero bezala martza gidatu zuen ontzian kontzertua izan zen. Eta aurten Xabi Solano aritu da trikiti soinuekin giroa alaitzen.
Joaldunak ere izan ziren itsasadarraren ertzetik euren soinu ezagunarekin uretan zebiltzanak animatzen. Egun osoko egitaragoaz gozatu zuten herri baskaria eta kontzertuak barne. Guztira 120 piragua bikoitzek 30 ontzi partikularrek eta herritarrek egindako bestelako hainbat padel eta ontzik egin zuten hondartzarainoko martxa. Horietako gehien zuenek presoen aldeko ikurrekin. Lehorretik euskal preso iheslari eta deportatuen aldeko herritarren mobilizazio jendetsuak lagundu zien. Palestinaren aldeko aldarria ere izan zuten presente. Palestinako bandera eta askatasuna elkarrekin eskutik doazen bi aldarrien murala egin baitzuten. 1985ko uztailaren 7, orain 40 urte, Euskal Iruditegi kolektiboan arrasto utziriko ihesaldia gertatu zen. Izan ere, Joseba Sarrenandia eta Iñaki Pikabeak Martuteneko kartzelatik alde egitea lortu zuten. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Jugoslavurik sarri dio herriak zapallazos paturik. Iruñeko txerroa, tezen txerroa, hemen zati gorria, zerua du estaltzen. Ez dakizten pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen sarritan. Zerbait ikusteko adumi falta direlako frekuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 bibatu. Emakume bat eta bere adingabeko 5 seme-alabak etxegabetu dituzte astelehen goiz honetan Bilboko San Frantzisko auzoan. Bertan izan da Hamaika Telebista. Emakume bat eta haren 5 seme-alaba etxegabetu dituzte gaur Bilboko San Frantzisko auzoan. Gaua auzoan igaro du poliziak eta goizeko 7 aldera kalea itxi eta etxeko atari hartu du. Ordu bete geroago auzokideak azet etxebizitza sindikatuak deitutako erresistentziara batu dira. Goizean goizetik poliziaren presentzia neurriz kanpokoa izan dela eta auzokideen aurka oldartu direla salatu du azet etxebizitza sindikatuak. Era berean goiza luze joango zela jakinda erresistentzia mantentzeko asmoa erakutsi dute. Hain justu ere auzokide bi balkoian kateatu dira etxegabetzea galarazteko helburuz. Komitiba judiziala eta suhiltzaileak iritsi dira gero. Sindikatuko kideek komitibarekin hitz egin nahi izan dute, baina ez dute etxegabetzea geldiaraztea lortu. Suhiltzaileek ere ez diote uko egin etxegabetzean parte hartzeari. 10 erdiak igarota familiaren etxera sartzea lortu dute. Azetek sareetan salatu duenez etxegabetzea gauzatzearekin bat amorrua gailendu da San Frantziskon. Jakinarazi dutenez Bilboko udalak ez dio inolako alternatibarik eman familiari eta gogorarazi dute etxaia ez dela alokairua ordaindu ezin duena, etxebizitzarekin negozioa egin nahi duena baizik. Kasu honetan Bizkaiko Foru Aldundiak eman du etxebizitza usteko agindua tutoretza erakundearen bitartez. Etxebizitza sindikatuak salatu duenez ostiralean 3 pertsona identifikatu zituen ertzaintzak protesta iragartzeko eta etxegabetzea salatzeko pankarta bat jartzeagatik. Gauzak horrela, Mariaren Bihotza plazatik mobilizatzeko deia egin dute arratsaldeko 6:30. Atzo, uztailak 6 hasi ziren Sanferminak udaletxeko plazan ospaturiko txupinazoaren ostean. Uztailaren 14 arte iraungo duten festen hasieran baina istiluak izan ziren, Espainiako poliziak eta udaltzaingoak 10 pertsona identifikatu ostean, hainbat kartel eta propaganda jartzeagatik, Iruñerriko Kontseilu Sozialistak jakinarazitakoaren arabera. Pertsona bat atxilotu du Espainiako poliziak Sanferminetako txupinazoaren aurretik. Iruñeko plaza jendez gainezka zegoen festi hasiera mateko prest jala Nafarroa Palestinarekin elkarteak txupina noiz botako. Eta 13 minutu besterik ez zirela falta polizia gaztetalde bati oldartu zitzaion. Espainiako poliziak Iruñeko udaltzaingoaren laguntzarekin kargatu zuen Santo Domingoko aldapan txupinazoa jaurti baino lehen. Gaztetalde bat udaletxe plazara indartzen sartzen saiatzen ari zela argudiatuta. 25 urteko gazte bat atxilotu zuten, desordena publikoak eta agenteen aurkako atentatua egotzita. Polizia iturriek gaineratu zutenez gaztetalde bera San Saturnino kalean zegoen polizia esia apurtzen saiatu zen lehenago, baina ez zuten lortu udaletxe plazara heltzea. Poliziaren arabera txupinazora eraman ez zitezken objektu zituzten gainean, adibidez arrautzak.
Aldiz Gedar.eusek esan du aldarri politikoa sartzen saiatu zirela. Estatu sionistaren aurkako pankarta bat plazara sartzen saiatu zirenan oldartu zela polizia hainbat pertsona zaurituz eta haietako bat atxilo eramanez. Gazteetako bat borrarekin bortizki jo zutela jakinarazi zuen lurraren aurka jarriz eta 4 minutuz izan zutela itotzen. Gertatutako asalatzeko arratsaldean protesta jendetsua egin zuten ehunka lagunek udaletxe plazan errepresioaren aurrean klase elkartasuna lelopean. Kontzentrazioan azaldu zuten San Fermietako lehenengo egunean 50 identifikatu baino gehiago beste hainbeste jipoitu eta atxilotu bat izan ziren propaganda politikoa jartzeari eta aldarri politikok egitari lotuta. Onartezintza jo zuten adierazi urteak direla herri mugimenduak horrelako jazarpenik jasaten ez zuela. Istiluak alde batera utzita, jaigiroa izan zen atzo nagusia Euskal Herriko hiriburuan. Hona hemen txupinazoaren inguruan izandako ospakizunen laburpena. Erasora, eutxi! Oso urduri. Eguneko lehenengo elkarrizketetan erantzun dut guztietan oso lasari nengoela baino gehiago. Zaurita ez dago lasai. Ikusten ari gara eta entzuten ari gara kaletik datorrena eta ja nervio handiekin. Aurten herritarrek erabaki dute Jana Nafarroa Palestinarekin txupinazoa jaurtitzea, nola jaso duzue albiste hau? Arrotasunez, ni benetan ikusten dut munduan zer gertatzen ari den ultra eskuinaren gorakada ez bakarrik estatuan munduan ere bai, eta egoera horretan ikustea alkateak uko egiten diola bere eskubideari, hau da erabakitzeari zeinek botako duen herriari hitza eman eta herriak erabakitzen du elkartasuna eta giza eskubidea. Iruñaz harro sentitzeko modukoa. Benetan harro sentitzen dugu, batez ere Iruñeko biztanleek eman diguten bultzadarekin, ez? Benetan ikaragarra izan da, askotan eta aspalditia ikusten genuen hiri honen elkartasuna eta konpromisoa, eta, kasu honetan horrela izan da, eta, biztanleen nahia izan da hau. Eta aurtengo kontzertuei begira, nola jaso dute iruindarrek albistea? Nola gustoko dute eskaintza edo? Nik uste dut ondo. Bai, azkenean begira egiten duguna da. Guk irizpidea jartzen ditugu dal bezala, ze irizpide jarri ditugu tokian tokiko taldeak, euskararen presentzia bermatzea, emakumearen presentzia bermatzea, eta gero musikak duen aniztasun osoa igual ze 9 egun dira, ez dugu bermatzen, baina oso kartel anitza da, orduan nik uste dut jendeari gustatu zaiola, ez ditugu jaso kritikarik. Denen artean lortu behar dugu jaietan libre, aske, seguruak eta respetatuak izatea. Mila esker eta disfrutatu asko, Joseba. Mila esker zuei eta saiatu zaitezte baita ere disfrutatzen. Eta hementxen ere alboan ditut, txikienak baita ere, nola ditzarete gozatzen San Ferminen hasiera? Super ondo eta pozik.
Nun disfruta ez dute txupinazoa? Plazan egon zate? Eta nola ikusi ez dute hortik? Laguna oso ondo, lagunak ditugu hor, eta ego gara hor jende asko zegoelako gauzen, eta oso ondo gara hor goian. Eta Euskal Herritik bakarrik ez, kanpotik ere badatoz, nondi zatozte? Huesca, Iruñatik, bai. Eta zu bertakoa, nola ari zara bizitzen San Ferminak? Ba oso pozik gainera erakusten Laurari, erakusten den dena, así que oso pozik. Bere lehenengo aldia da? Bere lehenengo aldia da, bai. Zimena deza? Sí, bai. Ja, lehenengo txanda pasa dugu, eta gero ja, vamos, ikusiko da. Eta plazan disfruta ez dute, edo pizka? Bai, gaztian, gero montan nekeagatikan, ja... Hora horrela ipum, dedikatzen, izugarria. Zapatilla berriak. Eta ze asmo ez dute gaurkoan, zer egingo ez dute hemendik aurrera? Gozatu! Atopera! Gora San Fermin! Viva San Fermin! Haupa, ba, mila esker eta oso ondo pasa. Berdin! Gora Palestina! Gora Palestina! Gora San Fermin! Viva San Fermin! Gasteizko lorezainek 100 egun bete zituzten greban pasaden ostiralean hilak 4. Astelehen honetan negozioari ekin diote beste behin ere. Informazio gehiago dauka Maite de Felipek. 100 egun bete dituzte greban Gasteizko udalak azpikontratatutako Enbizer enpresako lorezainek. Greba nabaria izaten ari da Gasteizen, hori dela eta Eusko Jaurlaritzak udalak eskatuta ezohiko zerbitzu minimoak ezarri zituen. Dagoeneko hiriburuko parke handienetako belardiak moztu dituzte. 100 egun bete dituzte greban Gasteizko udalak azpikontratatutako Enbizer enpresako lorezainek. Lan baldintzak hobetzeko eta hitzarmen propioa eskatzeko ekin zioten grebari martxoaren 26an. Hala ere, oraindik ez dute akordiorik lortu eta greban jarraitzen dute. Pasaden ostiralean mobilizazio eta jaialdia egin zuten lanuztearen 100. eguna salatzeko. Eta batez ere euren aldarrikapenak zeintzuk diren argi uzteko. Arabako hiriburuan nabaria izaten ari da lorezainen greba, izan ere, parke eta lorategiak kontrolgabe hasi dira. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzak udalak eskatuta ezohiko gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu. Adierazi dutenez, horrela, gizartearentzako ezinbesteko zerbitzuak bermatuko dira. Hori dela eta plantillaren 150 inguru lanera bueltatu behar izan da. Langileak gutxieneko zerbitzuen aurka aurkeztu dira, ohartarazi dute euren jarduera ez dela funtsezkoa, ezarritako zerbitzu minimoak gehiegizkoak direla eta negoziazio kolektiboan aurrera pausuak izan arte greban jarraituko dutela. Dagoeneko 4 bilera izan dituzte Enbizer enpresak azpikontratatutako lorezainek prekon. Azkena aurreko asteko aste azkenean izan zen, horretan aurrekoetan bezala etzen emaitzarik lortu. Gaurkoan, Fane, Latxama eta Tataren bihotzian abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu 11. webgunean eta sare sozialetan informazioa zabaltzeko aukera duzuela. Mila esker zuen hartagatik eta bihar arte. Hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituzu, baina zugabe ni tristetxu ibilinaz. Bihotza bete zaitzu ikustian, aspaldian bakarrik ibilinaz. Tanik bezarkada bat gordez zuretzat, aldetxia garestiei urten jat. Arriskua duzu begiradan, hondartzan ikusten naiz zure ondoan. Baina egian eres más fuego que mar, y yo no me quiero quemar, no te quiero ni tocar. Cigarriamo puesta con la pistola, nuestro amor no lo mata ni un fusil. Cuando me muera no quiero ni una esquela, quiero una peda y que brinden por mí.
duzun gogoratuz, hemen badira